Arratsalde guztioi, Santurtziko Ikurriña gaur jokoan, K-ligako estropada, arratsalde bete-beteak kirolari dagokionez, Donostiako lasterketaren ostean, klasikoaren ostean orain, beste klasiko handi bat, baina arraun mundukoa. Eta esan beharrik ez dago, Santurtziko Ikurriñaren 35. edizioa, bada zerbait eta egia esan estropada interesgarri hemen, Ibaizabaleko uretan, eta ea nola moldatzen diren. Korrontea aprobetxatzeko, korrontea saiesteko, estropada eremuaren berezitasuna horixe da, eta horretan saiatuko dira arraun elkarte guztiak. Eta une batetik bestera izango ditugu lanean, sailkapen nagusiaren arabera banaturik, eta noski favorituak orezko txandan izango ditugu, 3. txandan. Estropada eremua ikusten ari gara, eta estropada eremuari buruz lehen galdera, Ibon Gaztañazpi, gure adituari bien bitartean hemen zelkapenean Zumaia 68rekin goian, Getariak 65, Lekitxarrak 59, Ondarroa 4. 54 punturekin hauek, esan bezala, orezko txandan. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Baita zurire, Mikel. Zer esango diogu gure ikusleari, estropada eremu hau oso ezaguna dugu, gaur, tira egingo duela, Mariak, eta hori momentu batzutan lagungarri, beste batzutan kalterako eta asmatu beharra dago, ezta? Hori da, bai jauna, Miguel, argitu dezagun, Ibaizabalen gaudela, baina, San Miguel ligako, San Migueleko estropada jokatzen den estropada eremua pixka bat, berago eraman da, baina itxasalderago eramana, baina korronteak ere hemen eragina handia dute, itxasbera 3 izan da, beraz oraintxe Mariarri da, indar deserenterekin tiratzen du hemen korronteak, eta nik badakigu hemen ukaezina da korronteak eragina ikeragarria daukala, baina honek gauza bat dauka ona. Antzemateko, nondik joan eta nondik ez, itxasoa baino errezagoa dela, eta beraz gaur ikusi ditugu, treniruak bata bestearen ueran eta San Miguel ligan eta ikusten dugun bezala, eta sarrera hontan amaitzeko, esango nuke, liga hau ere pilpilian dagoela, batez ere goitik, Lekitxarra bazirudien atzean geratu zela, baina azkeneko estropada izuntzako Lekitxarrak irabazi zuten. Irabazi eta errekuperatu da, eta piztu da. Eta playoffera begira sartu nahian dabiltza, eta nik uste dut, liga honek goitik baduela nahikoa pizgarri. Ederki, Sara Gandara lankideare agurtu behar dugu. Sara, arratsaldeon, zaparra da ederra, estropadaren atarian, eta klubetako ordezkariak iskutuan, ez da? Arratsaldeon, zer diozu? Baita zuri ere, Mikel, eta Ibon arrastion jakina zeuei ere ikusentzuleak, bai, hementxe gaude ordezkarien armaia honetan txiki gelditu zaigu gaur euri zaparra da mardulak izan baititugu. Une honetan ateri edo zirimiri pitin batekin ere badago giroa, baina ez ditugu baztertzen ez bestelako ekaitzak arratsaldean zehar iragarrita zegoen, fronte hotz baten bisita izaten ari gara, eta horrek ere temperaturan nabaritzen da. Bizka bat berago kokatu dira, hala ere, udabeteko temperatura. Hementxe, badakizue, ordezkarien armaia honetatik estropadan zehar, delegatuen eta iritziak plazaratuko dizkizue mikrofon honen bitartez, eta dagoeneko uretan ia dena dago prest, kae bat liga honi, hasiera emateko gaurko honetan, Mikel. Ederki bazara, lehenik eta behingoz lanean hasiko diren ontziak aurkeztuko dizkizuegu, sailkapeneko azken lautokitan dira, Oriobe 26 punturekin, Santoñako 23, San Pedro Bek 16, playoffeko tokian, eta azkena Kastreña arraun elkarteak, Kastrori izenarekin ari dena, non ibili izan den azken hamarkada honetan Castro, eta non dagoen gaur egun bigarren mailara jetxi eta bigarren mailan ere azken tokian jaun Andreo. K-ligaren lehen multzoan hortxe ditugu. Eta lehen kaletik Santoña arituko da, bigarrenetik Oriobe, 3. San Pedro B, eta 4. Kastreña. Eta hementxe dira zintzo, epaileen agindutara jadanik, eta San Pedrotarrak badoaz, zuzen, haien balitzara, estatxaren bila. Hemen zailkapena, esan bezala Castro zuloan, San Pedro playoffeko tokian, eta badakoska, Santoña eta Oriobe, 23 eta 26 punturekin, San Pedrok egia zan, 6 estropada falta dira, beste 6 jokatu dira, erdi lanak egina dira, eta dena galdua ez du, ez da gutxiagorik ere, baina ez dutu beharrean da, hortik irtetzeko eta playoffa saiesteko Ibon. Hori da, ikusten da San Pedro eta Orio eta Santoñaren artean hor puntu aldetik eta badagoela zulo bat, eta bestean nabarmen, Castro eta Santoñaren artean, eta badirudi, Castroren goiti berakoak, momentuz ez duela kalgarik, frenurik ez duela. Ea ba, praktikoen ontziare hemen da, eta bikuina entzun dugu azpikaldetik, uretako epailarekin azerre,
hau hemen tartean dela, ni ez nago lanerako, eta keinuak egiten ikusten dugu, hortxe da, ontzia. Hau ez da geratuko, Mikel? Abek ez dira normalean abek izango du hor, ontzi zarren bat izango du, hor sartu beharra, eta hau ez da moitxu. Eta erritmontan, gara kanpora baten bota, 3-4 minutu bota. Bueno, baina nik uste erdikaldera joango dela, eta laugarren kale hori saiestuko duela. Hori bai, 2 minutu beharko dira. Urak pixkat bere onera etortzeko eta baretzeko. Ikusten dena da, pare hontan, ura garbi dagoela, haize pixka bapai, eta korrontea esan bezala, 3 izan da itxaz bera, 9 pasata 9 eta 20 inguruan itxaz gora, eta beraz korronteak gora tiratzen du. Korronte kanala ubidea uzten dut gehien bat 2. kalea, lehenbiziko kale hortan dagoela, eta printzipioz, eta teorikoki, behera joateko 4. kalea hobea da, 3. 4. kaleak, eta etortzeko erdikoak. Gaur, galdezkata hasi eskero entrenatzaileen artean guztiek 4. kalearen alde egiten zuten, teorian gero bukaeran esango du. Hori da, sailkapeneko apalenak Castrok izango du lehen txanda honetan 4. kale hori. Eta nola moldatzen diren ontziak, egia zan ligaren erdia joan da, eta goikaldean esan bezala gauza pitpilan dira. Egia zan 4. 5. gora ere bada koska, Ondarroa 4. da 54 eta Donostiarrak 53 ditu. Eta, bueno, ikusi beharko da baita ere, estropada antolatzen duen Arraun Elkartea, Santurtziko Itsasoko Arraun Elkartea, nola moldatzen den, sailkapena ikusita, uste baino maila apalagoan ari baitira, Ibon. Bai, 8. daude gaur-gaurkoz ligan, eta 9. dagoen Orio, 2 puntu eskazera dauka, eta argi ibili daitezela, lehenbiziko txanda honetara, erori nahi ezpadute. Bueno, praktikoen ontzia joan da. Oraintxe garbi oraintxe. Eta estropada ere mua oraintxe txukunxiago. Ontzi barruan urduritasunak ere bai, arraunlari eta patroien artean. Eta lanerako pronto, laizter hasiko dira, epaimaitik adostasunak eskatzen, eta uretako epailearen marine lanak egiten. Lupiola handia. Lupiola, zotera handi hartan, 85ean eta kontxa ere batzi zuen hartan, entrenatzaile izan dakoa. Patxi Lupiola. San Pedro, Pepa. Orantxe, epaimaitik, zuzenketak egiten. Nahiko egoki dira lauak. Hor non bai dira. Tensa. Atento! Bandera txuria gora. Erne, bai! Azkarrasko aztindu du, bandera gorria. Uretako epaileak eta Jaun Andreok. Hasi da estropada. Kae ligako 7. jardunaldia dugu, Santurtziko 35. ikurrina jokoa. 18, 19 eta 20 irtera baliozkoa da, beste gora berari gabe. Eta labontziak pare-parea. Aurkezpen azkarra egingo dizuegu, Santoña, Pinatea prestatzaile, eta patroin lanetan Juan Carlos Iglesias, eta egia zan Arrobiko Amargizon, nolabait lana hor dago, poliki, eta veteran hori bat ere bai, Lozada tartean, Ababorren. Garai batean, astillero handi hartan, Jose Manuel Franciscorekin titular horietako etzen, baina antxe egintzen partaide zen, eta Laredon ere, ibilia. Orillo, Kolina prestatzaile, Arruti patroilanetan, eta Arrobiko 14 kirolari ontzi barrua. Hori da, azkenean badakigu zein den ontzionen helburua, gazteak zailtzea eta 14 Arrobiko, eta tartean, beti aipatzen dugu, hendik auranga gaur maztozan, baino Baborretik. Eta esan dezagun, lehenbiziko estropa hartan ez bezala, gaur aulki mugikorreko 3 mutil, Lizarralde, Balerdi eta Orbañanos, hortxe direla eta nik uste dut, taldea eskanaka indartu egin dela. Hemen San Pedro, Isi Sistiaga, prestatzaile, arraunlari ere bai, ontzi erdian, Estriborren, eta patroilanetan gazte bat, juvenil bat, Ander Gaton, epatu behar da, juvenil mailako
hiru kirolari direla barruan, bi arraunlari eta patroia. Hori da, argi eta garbi, bai Orio eta San Pedroren bigarren trenioen helburu horixe da, gazteak zailtzea eta tartean hor laugarren tosta estriborrean entrenatzailea, Iziziztiaga. Naharmena geratzen da, bera da handiena eta etzan ezinik ere berea joaten da, baina ikeragarrizko ilusioz eta oraindik heldu ere egiten dio urari. Hemen Castro eta hemen ere entrenatzailea arraunean, Jose Antonio Cuero eta patroia ere, benetan esperientzia handiko gizon eta veteranoa eta klubarentzat leiala, Bikuña, Santiago López eta García de Bikuña. Eta gaur Cuero, Miguel, hanketik aurrekalari lanetan ere ikusi izan dugu, beste estropadetan eta gaur hankeko lanetan hasita. Eta Santoñak tartea zabaltzea lortu du, Orio Beri 4, San Pedro Beri 6, eta Castro jadanik atzean 8, eta Santoña hortxe lanean, binateak prestatutako kuadrilla. Eta ikusten dena da, bai Santoñak eta bai Oriok, lehenbiziko kale honetara egin dute, nahiago izan dute metro gehiago egin, zuzen joan baino, eta pixka bat estriborrera torri dira. Tartea zabaldu du Santoña, 2 segundu, 3 minututan, tartea ipagarria da hori. Handia da. Nik uste dut, baborrera torri, lehen estriborrera esan dut, barkatu baborrera jodu, eta orain balizara joateko metro gehiago egin beharko ditu. Eta egia esan, San Pedro eta Castro asko galduta, Mikel? Bere lehen kale horretatik Santoña ongi doa, Portugalet eta Santurtzi aldera etorrita, eta ea gero, Orio bai, Oriok metro batzuk gehiago egin beharko ditu, eta San Pedrok ere, norabidea bitimat zuzendu beharko du. Castro 12 segunduko atzerapenarekin, 7 puntu besterik ez zelkapenean, Kastreña arraun elkartearentzat, non ibili diren eta non dauden gaur egun penagarria da egoera. Hori da, pentsa, duela 6 urte, kontxa irabaziak, duela 5 urte liga irabaziak, 2012an ere, duin lehiatu ziren, San Migueligan, iaz behera eta aurten hauen goiti berakoak badirudi, bakalgarik edo ez dela geratzen. Ea ba, zurrumurru asko, Kantabria aldean Castrori buruz eta zurrumurru horietan berriro diru desiente jartzeko bate omen dago prest eta goi mailako entrenatzailea ere haiekin berriketan edo badutela baten bat eta argituko ditugu gauzak demoraldi aurrera doan neurrian, baina mugimendu pixka bat omen dago Castro aldean. 15 segundo galdu ditu, luze bakarrean. Eta pareko ontziekin. Bai. Hau da, lehen txandako ontziekin. Hor da, maniobra egiten Santoña, garbi aurretik. 5-0-4. Hori, Kantabriarrentzat denbora. Hori jorentzat 5 eta 9. San Pedro bederatzi segundu gehiago. Handa orain Castro 17 segunduko atzerapenarekin. 5 eta 13 San Pedrorentzat, Castrorentzat 5 eta 22. Orain korrontea aldeko izango dute. Nik uste dut indar desenterekin tiratzen duela gaur korronteak, naiz eta marea hilak izan, eta orain Santoña 5 minutu pasatxotan joan bada, nik uste dut 5 minutu azpitik egingo duela bigarren luzea. Begira, Santoñak. Nik uste dut baurrera, bidea kanala bilatzea aldera. Orain Orioren mesedetarako, Orio 2 segundura, maniobra garaian 4, eta orain Orio B, hurbilago. San Pedro B, 7 eta Castro 14. Haizea ere aipatu dute, egia zen ez du aparteko indarrik orain, 11 kilometro, iparretik jotzen. Eta hortxe dira, Santoña eta Orio beren artean segundutxo bat. Orain dute aukera horiek. Hori da, lau traineru, begira, bi kaleta nola datozen. Ona gatozen bakoitzean esaten duguna errepikatu dugu gaur egun. Korronteak eta aprobetxatzeko, denak kanal aldera jotzen dute.
txanda honetako lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu lankideok. Hementxe daukagu Castroko ordezkaria, bera Fernando Ruiz da. Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, vemos otra vez que la Castaña va perdiendo tiempo en esta tanda. En la general también, bueno, 7 puntitos. Bueno, sí. El problema nuestro es que es un proyecto un poco a largo plazo, son muy jóvenes los remeros y bueno, estamos viendo que esta temporada pues llegamos hasta donde llegamos. Oye, Antonio de Diego no estará preparando el Campeonato de España, ¿verdad? Está preparando, está en el agua y por eso no ha podido venir y he venido yo. Pues mucha suerte para la Castreña. Bueno, gracias. Ruiz jaunaren azalpenak, Orio eta Santoña estropadaren buruan, San Pedro Zazpira, Castro Amalaura, ea joan etorri egin eta gero lan erditan nolako diferentzia ditugu. Momentuz, Castrok ziabogan, galduak bazituen 18, Miguel, orain 14. Horrek esan nahi du ikusiko dugu, baina korronteak, Vicente Indarrarekin tiratzen du. Estropadaren buruan, Orio be. Eta epaile hortartean sartu da, eta uste dut hori zerbait esan diola, Oizko irudia dugu hau, epaile entzateti hemen lan berezia. Estropada eremu hau, jokatzeko ere berezia izaten arraunlariaren zat. Nik uste dut besteak beste, kontrarioak beste inon baino gertuago ikusten direlako askotan, eta badu txarma berezia honek ere. Ontzi erdi bat, hori jok Santoñari. 2,5 pa Boya, San Pedro de 8 segundura. Santoña segundo. Eta Castro Amalaura. Segundo y medio Santoña. Ahí están ahí, Vamos a meterle ahora. Aprovecha. Eta esan bezala, lehenbiziko estropan ez bezala, Espainiko aulki mugikor txapelketan 8koan aritu ziren, 3 mutil barruan dira, Orioko peontzian, eta nik uste dut hori ere antzeman duela taldeak. Ospe handiko familietan jaiotako arraularia gainera bat. Hankeko lanetan, esate baterako, horrankean Lizarralde, eta estrigo horrankean, Orbainan opa. Ontzi bat aurretik Orio be. Tarteka. Segundo bata bestaren atzetik. Beste bat. Ontzi bat garbi hor. Eta garrantzitu gagoa dena niretzako, atzetik aurrera etorriz. Horra honean oso txukun dut, Mira, batea joz, hor palan arteko angeluak eta kuadroak eta errespetatuz. Eta jakizue bien bitartean, hemen ordezkari normaiatik oso gertu esate baterako Nagore Osoro etorri dela, estropada ikustera. Oso no. Zumaiarrek animatzera. Hortxe dira eta Liga honetako nagusi 78 punturekin. Hemen hori jo, 4 segundoko errentarekin ekin dio maniobrari. Begira balizabetan, korrontak dira egiten du pasa egiten dira. Orio joan eginda. 9:45. Begira San Pedro, Mikel. Nora joan dira. Lekutara joan da. Santoña bigarren, maniobra kaskarrena San Pedrotarena izan da eta orain Castreña. Eta ekipa honena ez duen Castrok berak egin, 9:55 Orio bek, 10-0-0 Santoñak, 10-0-4 San Pedro bek, eta Castrok 10 eta 12. Ea orain. Ea Santoñak zerbait errekuperatzeko modurik baute duen. Argi dago orain, zen norabidea, zer ari da gertatzen hor. Bi patroiak ezo altxatu eta bideoak egiten. Orio dirudi. Ea, nordi altzen duen. Hor gertatzen da, uste du nik askotan patroiek bereiek ere, begira, Oriotarren patroia esanaz, nik uste dut berak ere ez dakila nondi doan, Askotan bazterrari begiratu eta hor asko gainatzen du horrek. Begira. Hiru Santoñari. Uberan sartuta zeharo, Santoña kontzia, Orantxe. Aborrera egin du pixka bat Orio bidali du. Venga, Ea ba. ataque ahora.
txanda honetako beste protagonista bat ekarriko dizuegu, hemen gaude Jose Manuel Oiarbiderekin, San Pedro Tarren ordezkariarekin, arrastion. Arratsaldeon. Bueno, nola ikusten duzu gaurko estropada? Hasiera batean San Pedro uni honetan hirugarren denborarik azkarren markatzen. Bai, hemen barizu ze defentzia on kaletik kalera hemen ematen du barre. Lehenbiziko kale eta bigarrena defentzia bastante daukatela hirugarren eta laugarrenakin eta marea gora torlaban defentzia ondila izango luztet. Diotenez lehendabizikoa eta laugarrena dira agian azkarrenak eta errezenak. Bai, aurrena eta bigarren kalia da azkarrenak eta errezena diala, seguru sortuan atea da, segitun pentsatu dugu eskibiliko ginala. Jose Manuel, zein da San Pedroren helburua aurtengo KAE liga honetan? Bueno, mutila prestatu, beste traineruei jotzeko. Gure helburu hori da, zenbat eta jende gaztegoa preparatu, aber zenbat atatzeitu, hor uste hiruan laun pasatzeko modukoa daudela, eta lasaitasunak hartu eta olako estropa egin. Sorte hon San Pedro bentzat. Bale, eskarrik asko. Horari dira eta Castro orain, pixka bat itxura hobetuta edo. Ziaboga garaian urruti ziren, 17 lehenengoan, lan erditan 16, orain 11-ara. Eta bien bitartean hori joko orain errenta, Santoñari eusten ari da. Ez dut oso ondo ulertu Santoñako patroiaren lana. Nik uste dut, korrontea saieste aldera Oriok estriborrera jo du. Eta Santoñak zer egin du? Orio ez usteagatik bere burua kaltetu duela uste dut. Lehenbiziko luzean, Santoñak estriborrera jo du. Eta hortxe hartu du errenta. Bikaina egin du. Zer erabak edo? Bueno, hori ez ustera estriborrera joten. Nire ustez, bere buruaren kaltetan. Eta begira bestela, Oriok, Santoñari beste segundo bat edo beste, jandio eta trenirua, horren ikusten dut, San Nikolas ontzia hau da, Oriok azeneko kontxa treniru honekin irabazi zuen, erreforma egintzaio, familiaren ontzio lan, pixka bat, harripadura emanez eta bar, eta, hauek ere, oso guztela daude. Bost segundu, tartea zabaldu egin du Oriok, eta zertxo baita errekuperatuta Kastreina, hemen ditugu hirugarren luzea. Uste du Santoñak ez duela asmatu, Lehenbiziko luzean erabat baborrera joan da luze pikaina egin du. Eta orain, hori ez usteagatik, Santu bi aldiz baino, uste dut bere burua kaltetu dut. Hori du estropada eremunek, erabakiak hartu behar dira, momentuan, patroiek eta entrenatzaileek hartu behar dituzte, eta gutxi behar du hemen kaltea eragiteko. Garbi hori jotarrak aurretik. Eta atzean beste burruka, San Pedro B eta Castroren arte. Kolinaren ontzilaren oso ongi doa. Kolina berarentzat ere oso teste ederra demoraldi honetan, entrenatzaile lanetan. Lehenbiziko urtea du, Ziar Kolinak, Donostiarrak 2001ean hori etorri eta 10 urtetik gora egin ditu Orion. Eta, arraunean eta ere, zukun. Horrek usten da, gorputzen bat edo beste, batera jotzen ez duena, baina Orioko beti-betiko arraunketarekin, luze, bukatuz, presarik gabe, 36 palan, ondo. Hortxe, baliza, eta aruntzadoaz. Bigarren kaletik, gorrira, hori jotarrak. Eta txuriaren bila, lehen kaletik, Santoña. 3 segundu, beti errentarekin hori jo. Venga, chavales! Venga, con 5 vueltas! 15 eta 25 hori horrentzat. Baleko ziagoak, Gehi pasagabe gero korronteak tiratzen du. Santoña, 5 segundu gehiago, epaileetik hartutako denbora. Gaiko lanekin hor, San Pedro, badoa. Detalle modura esan dezagun, San Miguel Liga eta KAE Baldiaren artean antzematen dela beste balizetan. San Miguel Ligan ikusten ditugu, koltsoia duten baliz horiek, eta horiek patroi eta lana erraztu egiten du. 15 eta 51, Santoña markaturiko denbora, 15 eta 53 San Pedro eta Castrok 15 eta 55. Maniobra ostean hori orain badoa. 7 segunduko abantaila. Orain kalearen errenta
horien aldekoa da. 8 segundu, badoaz. Ikusten ari garena da. Itzulerako luzea, bigarren luzea, lehenbiziko baino. Ia 25 segundu azkarrago egin dute. Beraz hor, orain ura leuna ikusten dugu. Baina horra azpian badela mugimendua. Eta Castro pentsa beke lehenbiziko luzean 18 segundu galdu ditu. Eta gero, hortik aurrera ari dira. Zer den edo, esperientzia falta edo horixe gauza estropada irregularra egitea. Era bat. Beno lankideak beste protagonista bat daukagu hemen ordezkarien armaia honetan, bera César Fernández da, Santoñako ordezkaria. Muy buenas tardes, César. Hola, buenas tardes. Oye, en el primer largo habéis marcado el mejor tiempo, después en el segundo largo, ¿qué os ha sucedido? ¿Qué os ha pasado, Orio? Pues no lo sé, si la marea, la gasolina o que Orio lo ha hecho mejor en el segundo largo. Es difícil de saber. Tú también pasas referencias al patrón o al entrenador desde aquí, desde esta tribuna de los delegados. A veces sí, hoy no, hoy ha preferido que no y lo va viendo él y tomando tiempo. Décimos en la clasificación general, ¿qué aspiraciones tenéis? Bueno, esperamos un poco más, a ver si conseguimos ganar a Orio, pero está siendo difícil, está siendo una liga muy competitiva. Suerte y gracias. Gracias a vosotros. Hirutraineru, Orio beke Santoñari, eta hemen ikusten dugu nolako norabide hartu duten Arraun elkarteek estropada eremuaren erdikaldera etorreta. Hori, nik uste dut, erdikaldean bertan ere, kanala hortxe dagoela, lehenbiziko eta bigarren kaleen artean, horregateko Orio eta Santoñak horra jo dut. Eta aurkezpenean ez dugu esan, Miguel, eta Santoñan, zirborrankean, beste, San Miguel ligan eta ibilbide oparoa egindakoa, Gabi Bedi. ¡Cuando nos colgamos! Txanda honetako azken protagonista ekarriko dizuegu, bera Zigor Gazpio da, Oriotarren ordezkaria, arratsaldeon Zigor. Arratsaldeon zara. Beno, demorarik onena markatzen, lehendabiziko txanda honetan, posgarri alda hori. Bai, oso posgarria, azken gure burua guain hoxe da, tanda bira bastia, eta baten batzuk, beste tandako baten batzuk batzen duztitugun, eta helburu horrekin gade guain. Sailkapen nagusian gainera oso gertu daukazue bigarren txandarako jauzi hori, ez da? Bai, hoxe, Santurtzi 2 puntutu da, eta hoxe, irabazit, horiek atzen duztitugun, puntutxo bat atera, eta hori da gure burruka. Arrobiko makina bat mutil, lehen taldera igotzeko zai egongo dira asko eta asko ez da? Bai, zai, eta hoxe da ez, azken arrete batien gaude, eta kompetitzeko ere baina nire desinte dago, eta hortxe zeitzen lan egiten, eta saltutxo emate ben. Sorterik onena. Bale, sarri asko. Kontrol behar dute Oriotaren, txanda. Hirutraineruko errenta, azkenengo luzean, eta erabakita, lehen txandako garailea. Atzetik aurrera etorrita, 38 pala terdian bukatzen, eta estropa irabaziko dute, eta itxura nire ustez bikain emanaz. Eta hor bada beste mutil bat, aipatu ez duguna, Babor espaldan, Orion Aitz Ortiz garai batean, ziklokrosean eta aitutakoa, eta ere maila txuguna ematen, ziklokrosea utzi, eta 20 gehiago urteekin, aiatik Oriora etorri, Arrauna gustatu, eta hortze da hemen dator Orio be, garbi nagusi. Azken txampan, San Nikolas ontzian Oriotarrak, bai orantxe, 20 eta 18, behin-behineko denbora jakina. Santoña orantxe, 9 segundu gehiago, Santoñako entzat, eta epailari besoa luzatzen orain patroia. Iglesias, 20 eta 28 Santoñak, San Pedroko 20 eta 25, eta orantxe Castro, helmugan 20 eta 40 Castrokoen denbora. Ea ba. Besoa altxatzen, garbi izango du, zer gertatu da hor bigarren luzean, Oriotarrek kalte egin digute, ea epaimaian zer ikusi duten eta zer erabakitzen dute. Infografia jarri digutenean, bazirudien, Orio lehenbiziko eta bigarren kalean hartzeko mugan zen, akaso lehenbiziko kalean sartuta, baina niri personalki Santoñarena, atzetik propio, horren atzetik honda eta
ez dakit. 37 euneneko. Eta Castro, 20 minutu, 40 segundu, 21 euneneko. Tiempos de la primera palak ikutu dituztela edo, izan dio azpitik. Hala ibitu zait, 18 segundos, 93 centésimos. Santoña, 20 minutos, 28 segundos, 54 centésimos. Hor da beraz, jaun Andreo. 20 minutos, 35 segundos, estropada honetan askotan gertatzen den gora beratxoa. 40 segundos, Oriorentzat 20 eta 18, Santoñarentzat 20 eta 28, San Pedro berentzat 20 eta 25, eta Castrorentzat 20 eta 40. Erreferentzia beraz ondoren arituko diren Arraun Elkartentzat, Oriobek markatu du, 20 eta 18ko denbora. Eta Erne orain, laizter izango dira hemen lanerako pronto, bigarren txandako ontziak. Lehen kaletik Elantxobe, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Donostiarra eta laugarrenetik Trintxerpe. Eta zuei, ikusentzulehoi, momentu kritiko horretako irudia ere, eskaini nahi dizuegu, hauxe izan da. Maniobra egin eta hortxe, hirugarren luzean gertatutakoa. Hor, bila. Santoña eta Oriobe. Hor, elkarren gainean, joan dira, Gu gure bidetik goazela esanaz, arruti, hori jotarren patroia, Kantabriarrak hortxe, eta azkenean lehenengo kaleti, dirudienez ez da besterako gora berarik izan, eta horrela geratuko da lehen txandako zelkapera. Oriobek markatu du beraz diferentzia, 20-18-83, Santoñak 20 eta 28, gero San Pedrobek 20 eta 25, eta Castrok 20 eta 40. Eta bigarren txandan aritu beharreko ontziak hementxe datoz, lehen kaletik Elantxobe, bigarrenetik Santurtzi, hirugarrenetik Donostiarra, laugarrenetik Trintxerpe. Eta behar bada momentu egoki hau, prestatzen ari diren bitartean, Santurtziri buruz komentario bat egiteko, besteak beste, Santurtzi palmarez handiko Arraun Elkartea delako, aurten entrenatzaile berria ekarri, Javi Perez, eta beste erronka bat, eta argi dago denboraldi guztiak ez direla berdinak eta gora berak badirela eta ez dabilela sotera ontzia espero ziteken mailan ibon. Ez da gutxia hori gere, ez da? Uste dute Santurtzik duela 5 urte apustu egin zuela argi eta garbia San Miguel ligara igotzeko. 3-4 urte pasa eta, lau barkatu 5 denboraldi pasa eta gero ez dute lortu. 3 entrenatzaile ezberdin pasata, aurten nolabait, urte hasieran esan zuten helburua etzela hori, pixka bat lanean hasi behartzela, beko mutilekin, herriko jendearekin eta bar, baina dena den, eta hau Santurtziko presidenteak berak esan dit, ona etorri horretik, uste baino maila apalagoa, kaskarragoa ematen ari dira, eta, kezkatuta ere, badaude, hortxe daukago entrenatzailea, hor bigarren tozan duan izona, Javi Perez, kaikun eta garaipen handia lortutakoa, eta, gero aipatuko dugu, baino, erabat, edo, zeharo gaztetuta kuadrilla, eta Santurtziko jendearekin, eta hor beste ilustretako bat, eta patroi oso ona, Santurtzitik atera ezana, Iker Agirre Zarobe. Ederki badatoz ontziak, epailen agindutara kokatzera, zelkapenean, lau ontzi hauen artean Donostiarra da, hobekien kokatua dagoena, 5. tokian, 43 puntu dituzte, Trintxerpek 2 gutxiago, Elantxobek 18, Santurtzi urrutiago da 28rekin, eta Santurtzi gaur erne ibili beharra du, Oriobe 9. da 26 punturekin, eta hortxe dago burruka, zelkapen nagusiko 8. posturak. Gogorra litzateke, lehenbiziko txandara erortza, Santurtzi lintzat. Donostiarra, proa! Hor begira, bali zazpiko bulla hortan, hor garbi ikusten da, hor usten den urbi horriak korronte handia. Bandera txuria epaimaitik. Erne, aztear da eta bigarren txanda, bai! Hor ditugu, jaun Andreo. Santurtziko 35. ikurriña jokoan, KL Ligako 7. jardunaldia da, 12 dira guztira, erdia egin eta orain zirte ozarte egin beharrean dira dena. 20. segundua orantxe, arazori gabeko irteera, eta badoaz,
Santurtzi aldeko balitzen bila, eta momentuz Trintxerpek oso irtera ona, errenta polita, minutu erdi batean 2 segundu, Ibon. Hori da, nik uste dut Trintxerpek anareetako molla hori libratu bitartean babesa daukala, eta hori aprobetxatzea aldera, lehenko minutuan ikeragarria jo. Elantxo be, Altzibar prestatzaile, Barturen patroilanetan, eta momentuz Trintxerperen abantaila, 3 segundu txo Elantxo beri, oso hasiera ona Trintxerpekoen. Bai, hasiera bikaina eman dio, nik uste dut laugarren kaleak aldeko horixe duela. Beherako luzeetan, lehenbiziko minutuan, korrontea gutxiago daukate eta hori aprobetxatzen dute, orain ez, orain behin barra hortatik atera eta bigarren, hirugarren eta laugarren kaleak. Xurukaren kai hori lagungarri hasiera. Hemen Santurtzi. Agirre Zarobe patroilanetan, esan bezala Javi Perez, Altrankekoa eta entrenatzailea, ibilbide handia izan duen arraunlaria, eta orain Arrobiko 8, Sotera traineruan. Hori da, 5. tostan Miguel Lado darama, berak fitxatutako, berak ez, barkatu, Gabantxo entrenatzaileak, aurreko entrenatzaileak fitxatutakoa, eta gero Andoni García, Iker Velasco, Gorka Soriano, eta bar, ez da, herriko semeak. Hemen Donostiarrak, Donostian ere, Arrobiko 13 arraunlari, eta prestatzaile lanetan ilusio handiarekin Xavier Zabala. Hori da, Xavier Zabalaren bigarren urtea da, aurten ere, bigarren txanda horretan eroso dabiltza, eta hauen helburua, pixkat iralian jarrita dagoela, kontxan maila itxuroso bat emateko. Eta Trintxerpe badoa, oso tarte ederra zabaltzen, Elantxo beri 5. Konparaketan, lehen txandan Santoñak hasierako luzea oso ona egin du, eta Trintxerpe Santoñakoak baino segundu pare bat bizkorrago, orain arteko 2 minutu terdiko lanean. Hemen Trintxerpe, hain zuzen, Josetxo Arrizabalaga, historia handiko arraunlari eta prestatzailea, eta patroilanetan Oliden, arraunlariak ere aipagarria badira hemen, gazteak eta veteranoak naztuta, Arrizabalaga, Artetxe, hori da. Errumaniar bat ere bai. Hori da, Aitor Artetxe entrenatzailea 3. tostan da, entrenatzailea Iaz, Iglesias egin entrenatzailea aritutakoa, Kepa Arrizabalaga, estrigorrankean, Pasei San Juanen urte bikainak eta urte asko emandako gizona, eta gero Errumaniarra, 4. tosta horrean. Trintxerpe 4. kaleti doa, Castro ez du estropadarik egin, baina nik hasieran aurkezpenean esan duguna errepikatu dut, hasieran eta teorian guztiek nahi zuten kalea 4. zen. Horra Trintxerpe. Izan dezagun, kuriosidade moduan, lehenbiziko txandan, bueltako luzea ia minutu azkarrago egin duela, 3. baino. Bentsa atera kontuak, horra azpian zer dago, korriantea handia dago. Elantxo berrekuperatzen ari da, Trintxerperen errenta mugatuagoa orain, 3 segundu. Eta Santurtzi 8, 7-8, Sotera 2. kaletik. Ea gero, bueltan, nola moldatzen dire. Haizearen eraginera hortze duzuek, esien bidez. Iparretik ari da orain, baina 8-10 kilometroko abiadura. Eta nahiko egonkor, arratzalde osoan zehar. Bai, lehen txandan batazbestekoa 9 kilometrokoa izan da. Minutu baino gutxiago falta du Trintxerpek, balizara heltzeko. Horraxe joango dira, eta gero baliza sartu horretik, egurra emango diote. Abrako uretara aterata, Elantxo be hobeto moldatzen ari da orain, lehen kaletik. Ze aldaketa, estropadan zehar, Badira korronte buruak, urbi-urriak, kanalak, denetik. Trintxerpe eta Elantxo be duzue pantailan, Laizter maniobra egiten hasiko dira. Elantxo be bera buruan. Santoñak 5-0 lauko denbora markatu du, aurreko txandan, ea orain. Aurretik bai, Elantxo be. Trintxerpek iskuago hartu dute, zentez iskuago. Itxiagoa, bai. Parea merazdiak. 5-0-5. Santoñak baino segundutxo bat gehiago. Eta ea orain, bigarren luzean.
zer gertatzen. Trintxerpek momentuz branka aurretik du. Orain nik uste dut Trintxerpe erabat estribordera etorriko dela, 3. kalea, 2. kalearen bila ere bai, Eta Elantxobek, orain ibilbide naturalagoa da Trintxerperena, Elantxoberena baino. Zergatikan, Elantxobek korrontea aprobetxatzeko baborrera jo beharko duelako eta gero palitzartzeko berriro ere zabaldu. Eta Trintxerpek ez, bat estribordera etorri eta gero ziago garen bila jo. Ea orain, 3. kaletik Donostiarrak, 2. Santurtzi, ea zerbait egiteko momentua badute orain. Trintxerpek zabaldu egin du tartetxoa, ontzi bat Elantxoberi. Bueno, txanda honetako lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, Unai Luziriaga Txinpar daukagu hemen aldamenean, Donostiarrako ordezkaria, arrastion. Bai, atzaldeon. Arraunlari izan dakoa zara, ez dakit uni honetan uretan egoteko gogorik izango zenuen. Ba, bueno, beti, enbidia pixat pasatzea, ez, holako egoaldiaekin eta holako ambienteekin da, bueno, arraunlari izan gehanak, ba, beti gauza txiki barrutik gelditzen zu. Une honetan, bueno, denbora asko galduta, txanda honetan, sailkapen nagusian 5. Helburua zein da, Donostiarraren. Bai, bueno, gaur ez dakit, irtera nesko eskasa izan da, ez dakit kalearen asuntoagatik, bueno, beraia jakin gobe, baina, bueno, Donostiarra, bueno, 5. gaude hor, helburua beti pausotxo bat aurreatzea izaten da, ez, baina, bueno, jakin da horreneko 4. kale horiek nahiko urrutu da, helburua izan daiteke horren postu horri ustea. Venga, sorte hon. Parte Luzuriaga, arraunlari fina, eta besteak beste, Zarauztarrenen batan, urte ederrak eginakoa, San Miguel ligan goigoian, eta hautik endu diazu. Estimatzen zuten, notila. Bai, bueno, hemen Zarautzen ia historiako ziklorik onenean, aurrekalari lanetan aritua mendirekin, gabirekin, eta ba. Eta Trintxerpe joan eginda, 6-6 segundu, Elantxoberi. Donostiarra Santurtziren aurretik orain, eta 2. kaletik Santurtzi, ezinean, esan beharko dugu, Ibon? Bai, ezinean, lehen biziko luzean estropadatik kanpo aterata, eta orain, bueno, denak doaz, estropada eremuaren erdialdera, eta ez du bentakarik izango 2. luzean. Eta orain, ibilbidez eta, estropadako unea Trintxerperentzat izan daiteke. Zergatik, korronte aprobetxatzen datozelako, eta gero, buelta emanen, irteran ere hori egin dute, estriborrera jo, txurrukaren mole hartara, eta nik uste dut orain ari direla bek martxa egiten. Eta konparaketa egiten ari nintzen, aurreko txandan garailea Oriobe izan da, eta Oriobe 2. kaletik aritu da, 2. kaletik Santurtzi baita ere, eta ze diferentzia. Batek egindako estropada, eta orain Santurtzik duen zailtasun sorta, ez? Irakurketa bat ere egin daiteke hortik. Hori da, une honetan Orio Santurtzi baino 10 segundo azkarrago dator GPS-aren konparaketarekin, eta baldintzak eta haizealdetik eta ez dira gehiegi aldatu gure begietarako behintzat. Hemen Santurtzi, arraunketa, Jaidi Perezek azkeneko urtetan, Kaikun eta ibilitakoa, horixe. Azkarlan handia eginez, ondo bukatu nahian, baino aukeran motzetxo bezala ikusten dira. 38 pala aterdian, Santurtzi, estropa buruan Trintxerpe. Garbi Trintxerpe, orain poliki norabidea zuzentzen, balizaren bila, lan erditan ziaboga egiteko. Hori jok, 9 eta 55 markatu du, lan erditan. Eta hortxe dator orain Trintxerpe, hemen Elantxobe. 5 segundu atzetik. Argi da, lehenbiziko txandan ziagoa zabala ikusi ditugu, korronteak iratzen duela. Ea horrein. Handa Trintxerpe. Oso ona. Begira Elantxobe. 9:53. Elantxobe joan eginda zeharo, Bai. Donosti ere bai. Hobeto xeago orain Santurtzi. Hor da beraz, 9:53 Trintxerpek, 9:48 Elantxobek.
tartean legoke lehen txandako Garaina hori jo. Gero Donostiarrak 10-0-2, Santoña baino 2 segundu gehiago eta Santurtzik 10-0-6. Hau aloa amaitu ezkero, Orio, zelkapen nagusian, Santurtziri aurrean dugu dioke. Bai jauna, zelkapen nagusian 2 puntu besterik ez, Santurtziren alde, eta izan daiteke bai, txartel hori galtzea, bihar Getarian jokatuko den estropadari begira, bihar Getarian emakume eta gizonak, gu Castron izango gara, Espainiako txapelketa eskainiko dizugu bertatik zuzenean, gaur arratsaldeko 7:00 da, zailkatze saioa eta bihar kontsolazio txanda eta finala. 12:00 aurrera, Castrotik, Espainiako txapelketaren finala. Galiziarri gabeko txapelketa izango da. Baina, 5 euskal ordezkari eta denak bandera bila, leia. Julio Artetxe, etxekoen ordezkaria daukagu hemen, Soterako ordezkaria, arrastion. Bai, arrastion bai. Bueno, gaizki doa gaurko estropada, ez ala? Bai, gaurko estropada eta, bueno, denboraldia, ez da izan, orain arte, ez da izan, guk pentsatu genuen, baino, bueno, ez dakiz ere esan, bueno, ez da ona. Maiatik bera agian, pentsatzen zenuen maiatik bera. Bueno, uste genuen, baino denboraldi txarrago egiten ari gara, iraian zuzendaritza batzordeak egin zuen beste planteamendu berri bat, etxeko jendearekin eta iaz Sotera ben aritu ziren arraunlari askorekin eta baina zer esango genuke ez duke uste genuen baino txarragoak egiten ari garela. Bueno, ia 8. postutik gorago igotzeko aukera egin zuen aurten. A ber, guztiok bezala gero eta gorago egon behar gara, egon nahi dugu, ez? Eta, pazientzia, zeren estropada behar ditugu, gure mailak erakusteko, eta, a ber zer egiten dugun hemendik aurrera. Sorte hon, eskerrik asko. Gogorra da ikustea, Sotera, bere txandan, hemen, bigarren txandan, atzerapen ikaragarriarekin, 23 segunduko atzerapenarekin eta Kastreñaren denboratan. Hori da, hori txekaz. Garai batean Santurtzi eta Castro, nola ibili ziren eta banderen leian sartuta eta gaurko egunez nola ari garen ikusten hemen. Gainera, Santurtziko 35. ikurrina jokoan izan da. Nik uste dut, denboraldiko estropada ikaskarrena egiten ari dira, momentuz behin. Presioa behar bada, etxean, zaleen aurrean, baina asmatu ezinik. Trintxerpe eta Donostiarra orain, Elantxo beren aurretik. Donostia, atzetik aurrera estropada egiten, 4 segundu zituen galduta, Elantxo berekiko lan erditan, eta ondoko kaletik, azpitik gora dator, Donostiarra. Hor dagoeneko 4. kalean ikusten dugu Trintxerpe. Ez da, baina hor korronteak bete harrapatzen. Lehenbiziko kaleak, bigarrenak, adina korronte badu. Txanden arteko konparaketara ikusten ari gara, ikusi non den hori hobe, lehen txandakoa. Behin-behineko zelkapenean, 4. aritzateke. Gero Santoña, jarraian Santurtzi. Azken bitokitan, une honetan, San Pedro B eta Castro. EPS-ak horretarako aukera ematen diguta, beti da lagungan. Begira orain, Burruka atzetik, Donostiarra eta Elantxo beren artean, aurretik Trintxerpe garbi. Nik uste dut Donostiarra 4. kalera joan dela. Zertxo bai, garbi ikusten da. Bigarren kalekoak lehenbiziko kalera jodu eta 3. 4. alde. Bira bat, Donostia 4. kalera joan da. 10 segundoko errenta eta jaun Andreok 180 metro besterik ez. Santurtzi aldeko balizen bila hortxe doaz, abrako uretan. Eta Donostia eusten erizaio, 3. luzean, Donostia ez doa, Trintxerpe baino mantzua. Estropada irtera egin dute kaskarra, lehenbiziko 2 minutuan 4 segundu galdu dituzte. Eta hori izaten da txarra, estropadari gaizki egiten zaionean, gero kosta egiten da buelta ematea. Hor dituzte ba. Bali, Erne, Elantxo be orain.
bigarren errentarekin. Norabidea zuzenduta behar bada Donostiako segundua galdu ditu. Trintxerpenentzat 15 eta 21, hori horren denbora goian duzu eta aixa hobetu dute hori. Horta, Artarri ontzia, Elantxobe, 7 segundura. Donosti, kronoa antzekoa da, baina diferentzitxo bat nik uste izan dela. Eta orain Sotera, 17 segunduko atzerapenarekin Santurtziarrak. Hirugarren Ziabo. Zanguratxo hori ditu zait. Lehenbiziko luzean bezalaxe, hirugarrengoan, luzearen bukaera aldera lehenbiziko kaletik errekuperatu egin dela, Elantxo. Balizarako minutu edo falta dela, hor denbora errekuperatu egin. Zerbait izango da. Kolonte gutxiago edo ondoa edo zerbait. Eta Trintxerpe orain azken luzean nagusi eta Donostiarra eta Elantxobe parean. Oso burruka polita dago hor orain. Gira, Trintxerpeko estriborrankekoa kepa. Kinua, pasaian zeukan kinu berbera egiten du. Hori askotan arraunlariak. Gerri ederra du oraindik. Bai. Gira, bizkarra nola botatzen du. Buruarekin lagunduta. Orain erdira denak. Eta bigarren kale ingurura etorriko dira. Jose Mari Peña daukagu hemen, bera Elantxobeko ordezkaria da, Arrastion Jose Mari. Bai, Arrastion. Bueno, berriz be ikusten ari gara zegoen arteko lehia bat, Trintxerpe eta Elantxoberen artekoa. Bai, bueno, hasikeratan Mari segundo batera, baina ikusten da apurbeta aurrera duna Trintxerpe eta gero eta denporak izabatetzen duzuna. Baina ez gaurko estropadan bakarrik, sailkapen nagusian ere gertu zaudete. Ba, bueno, eurek apurapurke gorantza du ez, dago hor gauz hirugarren tokizen gore bigarren tandan, da, bueno, hor gauz. Gaurko estropadarako esperoan etorri zaite? Bueno, hemen aldaketan iku dago kale bateri bestera, da, bueno, suertara, bai, momentuz, hirugarren usten dute sortzitzik lehenengo sortitatik. Hirugarren guztela momentu da posik. Sorte hon. Bale, eskerrik asko. Trintxerpe buruan, eta Donostiarra orain 10-era, Elantxobe 16-ra. Estropadaremu berezi honetan gorabehera handiak. Hemen bien bitartean, hirugarren Ziaboako denborak, orain arteko 8 arraun elkarten denborak hartuta, behin-behineko sailkapena duzue. Santurtzi 23-ra, orain ematen du hobeto xeago edo, bigarren kale horretatik Sotera ontzia, urrutixeago ibili dira, eta Trintxerpe nagusi dugu. Posizioak ondo finkatu dira, eta larri ibili, gaur helmuga marran, lau treneroak bata bestearen atzetik, ikustear lojupekoa, balitz bezala. Guztiak bigarren kalearen bila etorriko dira. Azken protagonista, falta zitzaiguna daukagu hemen, Trintxerpeko Josetxo Imaz, hain justu ere, Arrastion. Eixo. Demorarik onena markatzen, horixe esan helburua, ezta? Bueno, estropada polita egiten, eta bueno, gure helburua esan txanda ere bazi, eta gero pizkat itxoin abeze gertatzen azkenekuan. Eta sailkapen nagusian ere Donostiarratik oso gertu. Bai, gaudez guzei garen, baina bueno, gure helburua da momentuz txanda ere bastia, eta gero ikusiko dugu. Trintxerpek ze espero du aurtengo kae bat ligan? Ze espero dugu, bueno, gure helburua zan arazo asko izan dut gaineratzeko, eta zan, bueno, bardilla neoteko, baina bueno, beti beidaka pizka gora, claro. Eta bueno, demora di joan bezala, oaren momentuz, zai ikusi behar du, badaka una aukera, on batian hor goien eoteko. Segi, estropada bukara ikustera. Bai, jarrik asko. Lasai, jarraituko du Imaz jaunak estropadaren amaiera. Eta ikusi ontziak, bigarren kalera zartuta. Eta Trintxerpe pixka bat areta aldera, baina beste denak hilara. Bata bestearen atzetik, treneruaren gura bilatuz. Eta ez dugu aipatu, Miguel, esan dezagun, trenerua, Trintxerpek darama da, Kaikuk, bere garaian, platanitoa lehenbizikoa izan dakoa dela, 2009an, kontxa irabazi zuen ura Kaikuk, eta Trintxerperi saldu zuen. Hemen daba Trintxerpe, zaparra datxoa ere bai, mutilen izerdiak edo pixka bat alde batera usteko, 20-0-6, begira hori jok markaturiko 20-18, 20-0-6,
Trintxerpenentzat, oraintxe bigarren Donostiarra, 9 segundura, Elantxobe hirugarren, 15-era, eta hor da Sotera, bai Santurtzirentzat, 21 segundu gehiago behar izan dituzte, Santurtziarre. 20-0-6. Erreferentzia beraz, Trintxerpen markatu du, Donostiarra bigarren, 20-16 Donostiarentzat, hori jok, 20 eta 18 Orio be beraz behin-behineko zelkapenea lehentxan irabazita hirugarren orduzue, laugarren Elantxobe 20 eta 22, gero Santoña, 6garren Santurtzi, 7garren San Pedro be, 8garren Castro. Tarte bat orain iragarkientzat eta berehala Ohorezko txandan lehen kaletik Lekitzarra, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Zumaia. Amaituta eta erreferentzia Trintxerpen markatu du orain Ohorezko txandan arituko diren Arraun elkarteentzat. 20-0-6-52, Trintxerpekoen denbora hori, eta hori hobetu beharko dute orain lau handiek, favoritoek. Lehen kaletik Lekitzarra arituko da, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Zumaia, zailkapenean Zumaiarra ditugu goian, 78 puntu Zumaiak, Getariak 3 gutxiago, eta Lekitzarra hirugarren tokian da 59-ekin, Ondarroak 54, orain arteko 6 estropadetatik Zumaiak 3 irabazi ditu, Lekitzarrak 2 eta Getariak 1. Bien bitartean aurreko txandako irudirik onenak ari gara ikusten. Eta berehala izango ditugu Ohorezko txandako lau traineruak epaileen agindutara. Bihar ligako hurrengo jardunaldia 8garrena Getarien izango da, eta gero beste 4 estropada falta izango dira. Ondarroan, Castron, Santoñan eta azkenengoa Trintxerpen abuztuaren 24ean amaituko da KE Ligaren lehen multzo honetako lehia. Gero noski, 11garrenak play-offa ere izango du, 12garrena zuzenean bera joango da, eta gauzak asko aldatzen ez badira hori, Kastreña izango da, eta play-offa abuztuaren 30ean, eta irailaren 6ean, Lutxanan eta Zarautzen izango dira estropadak. Hori, 11garren tokian den Arraun elkartearentzat, momentuz, San Pedro bera. Besteak Donostiako banderaren ostean play-offari begira jarriko dira, eta momentuz, play-offeko txartelen jabeak Zumaia eta Getaria ditu. Galizia aldean aurkariak, Meira eta Amegrobe lirateke. Bi hoiek gainera nahiko finkatuak ditu. Argi ba, txanda ikeragarri politi izango data, eta Ondarroa, laugarrena zelkapenean, gaur egun, azkarrena kaina dabil. Hortxe dira lau traineruak. Getaria estriborrera, enfilauta eta Ondarroa baborrera. Bandera txuria. Erne... Bai! Hasi da Ohorezko txanda, jaun Andreok. Ez da baleko. Bandera gorria, jaun Andreok. Stop! Handi Lekitzarra kantxe doaz. Askotan jendeak aprobetxatzen du salida luzatzeko eta pixka bat berotzeko. Ondarrotarrak uste dut izan dula guk ondo ertendo. Ea ba, errepikapena ikusiko dugu. Ea epaimaitik zer ikusi duten, gora beraren bat edo. Ea zer adierazten diguten. Ez dirudi, bai, inor joan denik, Ez dirudi, inor joan denik. Banderarekin bintzat. Baina azkar begira, bere ala, guretako epaileak, gora. Errepikapena ikusita, ez dirudi, inor joan denik. Ea ba, Zumaia laugarren kaletik. Ea epaimaitik zerbait baieztatzen diguten. Vuelta a empezar, enlace. Getaria atzerago zegoen. Hortxe datoz berriro ontziak, eta badirudi Ibon, ontziak
irtera horretan ez dituztela ikusi behar bezala epaimaitik eta horregaitik gelditzeko agindua etorri dela, ez? Errepikapena ikusita garbi ikusten da, inor ez dela irtera zule inork eman, bandera jetxe aurretik. Hor gertatuena Getaria bai nabarmen atzerago zegoen, nik uste dut zirela kontatu korronteak eraman egin ditu, atzerago ziren nabarmen, eta kaso horregatik, Ala dirudi. Egira. Inor ez da joan. Bai, tosta bat. Bai, horixe. Bai. Behar bada. Atzerago. Bai, nik uste dut hori Getariaren errua dela. Laxo eukiko zuen, oso laxo eukiko zuen ez datxa, eta kaso horregatik. Garbi ikusi dena da, ondarroa erabat baborrera enfilauta zegoela, eta hirugarren kaletik Getaria berriz estriborrea. Sekula baina bete ikusi da hori. Bueno, irtera berriro. Badatoz, epaileen agindutara kokatzera, eta lanari ekingo diote berriz. Lehen kaletik Lekeitiokoak, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Getaria, laugarrenetik Zumaiarrak. Eta Zumaiarren patroia Aristi, kolorez betetako elastikoarekin, lideraren elastikoarekin. K-ligako lideraren elastikoa. Zumaia, proa. Ea ba horre. Balizekin behintzat ez dago aitzakirik. Txukun eta egoki kokatu egin du. Begira Ondarruan ere. Stop, tripulaciones. Bai, eman ere Ondarruk eta Getaria. Bandera txuria berriro. Orain Ondarrutarra daude. Tosta bat atzerago. Eta irtera eman du epaileak. Begira, Ondarru. Nora datorre. Sekule ikusi, alakorik. Trenerua galdu. Lekitarrarekin Ondarru. 15 segundu pasata eta era basatituta estropa. Era bat. Getaria areta aldera. Eta Ondarrutarren maniobra. Asko behartuta behar bada, ez? Alakorik, Mikel, 20 segundu eskazean, begira non daude. Horrentxe estropa da eta argi eta garbi joan. Nabarmena da, hemen korronte handia dago. Eta nik uste dut gainera Ondarru oso atzera zegoela. Hemen berriro irtera. Zeratuta. Ez dut gogoan, alako irterarik. Benetan, hain nabarmen, paborrean filatuta. Ni baten bat badu gogoan, baina ez nahita. Nahi gabe. Eutxi ezinik eta. Bai, Portugaletek pasaian bat. Pasaian, hori da. Baina orduan arazoa beste bazen. Zumaia aurretik, Getaria 2 segundura, Lekitzarra 3, Ondarroa 5. Gehitxo ezaldu behartu, Ondarrutarren patroiak. Nire iritzirako bai. Ez dakit maniobra hain muturrekoak, hain radikalak. Ez ditu nik behintzate gogoko, pixkanaka joatea bai. Baina hemen entrenatzaile bakoitzak bere liburua dauka, eta ez dugu zalantzan jarriko. Hemen Aboitizen kuadrilla, patroilanetan Goikotxea Xagua, eta lesio batzuk etarteko, pixkat behera eginda, eta orain titular batzuk errekuperatu nahian Lekitzarra. Horia, 3 mutil hartuta izan dituzte, 3 astean, pasaren astean, beraien estropadarako bat errekuperatu zuten, eta Aboitizek esan digunez, asteburu honetan, gaur bat, eta bihar beste aprobatuko du, eta hurrengo asterako kuadrilla osoarekin egongo da. Lekitzarrek arrobiko 11, Ondarrutarrek arrobiko 14, denak. Bat, oraindik juvenila, Aitzol Elu hain zuzen. Eta hori azpimarratu eta gero, txalo sorta bat, Ondarrutarren arrobi lanari eta hortxe dira, Arrasatek prestatutako mutila. Arrasate bera ere, lanean, aurrekalari lanean. Hori da, eta ipa dezagun, urte hasieran Ondarru izuntza Lekitarra barkatu Getaria eta Zumaia adinetzen, baina azkeneko estropadetan hor lortu du 3. eta 2. postuak ere bai, eta Aboitizek berak esana, gaur, azkarrena bezain, azkar omen dabil Ondarrutarra. Hemen Getaria, Zumaia aurretik, Getaria 2 segundura, eta Gorka Etxeberria, arraunlari ilustrea, orainik arraunean eta entrenatzaile lanetan Getariarren artean, eta Egoitz Mateos ere, azpimarratu beharko dugu, Ibon. Hori da, biak estriborrean, Egoitz Mateos, Zierbenan eta Patxi Frantzesekin ibilitakoa, Gorka 4. tostan,
bigarren urtea, Gorkarena Getarian, eta pixkanaka, Goruntz datorren talde hau ere. Hemen Zumaiarrak, eta aipatu behar da, lutos ditugula gaurko honetan. Hori jo lutos eta hauek ere bai. Hori Arraun Elkarteko laguntzaile bat hilda, Txiga jauna. Eta aipatu, hor Patxi Frantzesek lehenbiziko urtea duela, Zumaian, arrauntzaleak ondo ezagutuko duen entrenatzailea, eta beste Ipar Lartzabal errekuperatu dela aurten Arraunerako, eta azkeneko nobedadea, gaur ez da Arraunean baino, Fernando Valentziaga, arraunlaria handia, palmaresa osatutako eta bar, aurten Portugaleten urtea hasi zuen, Valentziagak, eta orain, Zumaian dabil, eta pixkat playoffetarako begira eta sartzeko asmoarek. Oso estropada horrekatua doa, Zumaia eta Lekitxarra parean, eta Getari ere hortxe da. Segundo bat bi, besterik ez, Ondarrutarrak Laura. Orain barkatu, Miguel, orain adi Lekitxarrak lehen elantxobek, lehenbiziko eta hirugarren luzeetan, momentu honetan tartea zabaldu. Hori nik uste dut, hori zaindu egin beharko dugula. Lekitxarren, hurrengo minutuko lana. Begira, estropadaren buruan ditugu jadanik. Nabarmena izan baita elantxoberen kasuan. Korronte gutxiago edo zerbait izango da. Eta 4 segundutan ditugu traineru danak. Eta aipatzekoa da hor, eskotxandako Laurak, beste denak baino bizkorrago dio. Ari direla orain arteko 4 minutu erdiko jardunea. Minutu erdiren bat faltako dute, begira Lekitxarra atzetik ibili da. Orain ontzi bat, bai. Garbi. Hor korronte gutxiago izango da, eta aprobetxatzen jakin behar da hori. Aizea ere orain, oso indar gutxirekin. Ea ba, Santoñak 5-0 markatu du lehen. Lekitxarra bere aurretik. Oso ona, baliza. 4:56. Zumaia eta Getaria pare-parean, eta Ondarroak ziagoa, Zabalena Ondarroak hartu du. Baina hortxe dira hauek ere. Ea orain. Orain denak erdira. Maniobra ostean, Lekitxarrak Getariari 2, Zumaiari 3, Ondarrutarrei 4. Horretxe, haize golpetxo bat. Orain geisteko, Lekitxarrek ez dutela abantailik izango kaleari dago. Nire irudipenez. Gogorratan eusten asmatu behar du. Eta besteak 2 segundoan, Getaria, Zumaia eta Ondarro. Hortxe dira, Ondarrutarrak ere zartu egin dira lehiarak. Lekitxarrak goikotxea Xaguaren agindutara. Guztiak bigarren kalera. Hor besteak beste, Patxi Frantzes, Gorka Etxeberria, Josu Agoitiz, hau ezautzen du jendeak estropa ere muan pikan. Berreun aldiz jarrundakoak hemen gora eta bera. Eta badakiten nola ibili. Beno, txanda honetako lehendabiziko protagonistarekin gaude, bera Gorka Elordi dugu, Ondarruko ordezkaria, arrastio? Arratsaldean bai. Beno, esaten dutenez, adituek esaten dutenez, Ondarroa atzetik aurrera, arraunean bizi-bizi eta ondo gainera. Bueno, posten naizea horrela den, baina bai, egia esan oso ondo ari gara, azken estropadako oso onak egin ditugu, eta gaur, bueno, ez dakit kalea, hasiera baten etzirudin oso ona, gero hori oso ondo egin du kale horretatik, ordan egia da inoiz ez da jakiten ez da, baina bueno, lehenengo azatia koste egin zaigu, ea orain ondo eusten dugun. Sailkapen nagusian ere, 4. tokian, eta zer esango dizut, playoffean pentsatzen? Zaila, zeren ja bai Zumaiak eta bai Getariak abantaiatxo hartu dute, Lekatxarrak ja aurretitaz, da, bueno, hor azkenengo estroparak 3 egin jau 3, baina gatxe horretako irabazite 2 ibili birde. Bero, bai aurrela den, sorte hon. Bale, eskerrik asko. Ondarrutarrak lanerako hurbil dira eta ikaragarrizko estropada dugu orain ere Ibon. Estropada bikaina, Ondarrutarrak aipatuta, nik uste hor, uberan sartuta zeharo batzean sartu beharko lukela aprobetxatzen aldera. Iruditzen zait hor, palen urbi hurriak eta gaten ari dela. Eta hurrengo 2 minutuetan, nik uste dut, Getariak eta Zumaiak aldeko baldintzak izango dituztela. Lekitxarrak zabaldu egin behar du, orain baliza ziaboga ondo prestatzeko, eta buelta eman da, Zumaiak eta Getariak nik uste dut aldeko baldintzak izango dituztela. Metro batzuk badituzte oraindik.
Eta argi dago laugarren kaletik Zumaiaren erabakia adibidez, hortxe da. Kalea erabat utzi gabe, izan daiteke. Zuzenena bera etorriko da. Bai. Haizearen eragina ere hortxe duzue. Iparraldetik jotzen orain, 8-9 kilometro, mendebaldeko ikutuakin, garbi orain. Izuntza ia 40 palandator, Lekitxarra barkatu. Orain momentu ona, Getariaren zat, Getaria berriz, 35 palaterdian, begiratu zez berdintasun arraunketan. Zenbat etzaten diren Getariarrak, eta askoz gutxiago Lekitxarrak. Lekitxarrak ari dira jadanik, norabidea egokitzen, balizari begira, maniobra egiteko. Logikoena beste segunduren bat galtzea izaten. Getaria estropadaren buruan, Lekitxarra segundu batera eta Zumaia ontzi bat atzetik. Ondarrutarrak 6 segundu. Getariarrentzat orain kategorikoa da, Zumaia ia, treneru bat atzetik ikustea. Horrek emango dikera erizko, hauskoa eta botika. Lan erditan Trintxerpek markatu du kronorik onena, 9:53 izan da hori. Ea orain. Getaria aurretik, maniobraren hasiera. Eta zabalaterako. Getaria, 9:51, Lekitxarrarentzat segundu bat gehiago, Zumaia 3. Eta orain ondarrutarrak maniobra errematatzen, bukatu dute 7 segunduko atzerapenarekin. Ea ba, maniobra ostean Getariak ontzi bat, Lekitxarra eta Zumaiari. Bakarraren izatu da, orain du, hor txurrukaren molia hortan, hor daukate orain korronte gutxiago. Orain Getaria nabarmen joango da, horra. Eta Zumaiare bai, horrek handia dago. Getaria, Zumaia 2, Lekitxarra 4. Ea luze honen azken metrotan berriz, Lekitxarrek tarte egoki hori aprobetxatzen duten. Orain urruti ondarrutarrak ditugu. Bai, estropatik joan da edo. Eta garaipenerako borroka horretatik aterata. Lekitxarrarentzat une kaskarra hau, eta nik aurrik usten dut orain, Zumaia eta Getariaren arteko gerra. Zumaia gerrarako taldea dago, Naiz eta atzetik joan, atzetik aurrerako egin ditu horten. Begira zelkapena markatu Ibon, 4. ondarroa, aurreko danak baino hobeto hala ere. Trintxerpe 9:53, hemen zelkapen nagusiak ez du gezurrik esaten. Hori da. Hor, zelkapen nagusiak erakusten diguen alde hori, guretan ikusi egiten da. Bueno, orain, horrengo 3-4 minutuetan, zaindu beharrekoa Getariak, Zumaiari, beste segunduren bat, sartzeko artea egiten duen. Beti esaten du, 4-5 segunduan, sartu ezkero orduan eteten da soka. Zumaia 3 segundu atzetik den bitartean estropadan izango da. Ondarra sufritzen ari da eta estropada puntu hontan Trintxerpe haien aurretik. Konparaketa eginda. Beno Angel Etxaniz daukagu hemen, Zumaiako ordezkaria. Bueno, Angel, badirudi dana martxa honean doala. 2. okerrez gaude, lankideak, une honetan Zumaia ez da, hemen erreferentzari eta... 3 segundura, bai. 3 segundura zoaztea. Getariakin 3 segundura. Bueno, burruka orden mantetzen den bukaera arte. Ikusten da erditik anobet etortzen diala goruz datozenean. Baina, aprotxatu diarra dakagoen ziago batik ertera orduan, heltzen dion. Lekeitiok uste bere bentaja baukala baztarretik, hemen ez du erraxa asmatzen. Bueno, sailkapen nagusian lehen da biziko tokian hortxe sendo, baina aurkariek ere gogor borrokatuko dute aurre hartzeko, edo saiatzen bai behitzat, playoffetan beltzatzen. Bai, zalantzaik ez dago oso diferentzi txikian gaudela horok oso liga politia ikusten nahi ga, eta hemen deskuido txikia behar du 4. aurrena izateko eta 3-4 puntu egun batean galtzeko. Orduan aldan igongo nahi lanak eta jarraitu behar. Zaigi, estropada ikustera. Bai, bitu nahi nuke aprotxatu Daniel Atxegak utzi gaitu, da bere txeko idoluminik
beruenak, Arraun elkartein partez, beti gurekin lanian ibiltzen zan gizon batzan, oso estimatua Zumaian, eta bueno, hoxe, doluminak eta aurrera segitzeko. Goian bego, eskerrik asko. Bale, agur. Hor da, Etxaniz jaunaren eskaintza, eta Getaria 4 segunduko errentarekin, Lekitzarra hurbil da, 6 segundura, Ondarroa 14, Ondarroa berriro, Trintxerperekin duen lehian 4. postuari begira aurretik, 4 segundutxo, Ondarrutarren alde momentu honetan. Ikusten, Mikel, hau izan daitekela estropadako unea, Getariak barkatu, pare bat palada igo ditu, 37 palandoa, eta horrein, sartuko balio beste segundo bat, 40 segundoan bi sartu dizkio, orain hautsi dezak estropada, Abantaila badu. Bai, orain hautsi dezak estropada. Argi Lekitzarra. Orain, zaindu beharrekoa Lekitzarraren denborak, urrengo minutuan. Lekitzarra eta Zumaia, 5 segunduko atzerapenarekin, baina lehenengoan momentu hau aprobetxatu du Lekeitioko kuadrilla. Hemen dira. Iñaki Bekoetxeak badaki, orain aprobetxatu behar duela, eta orain eskatu. 38 palati jetxeri egin gabe, estropada osoan Lekitzarrari. Zumaia orain sufritzen, 6 segunduko atzerapena, Zumaiarentzat 4. kale horretatik. Zailkapen nagusiari begira, hauxe momenturik egokinak Getariarrentzat. Getari aurretik eta bandera irabazteko aukerarekin, Lekeitio 2. eta Zumaia egungo liderra 3. Era eran jartzen ari zaio Getariari. Orain, ziagogan asmatu egin behar dute. Edo estropadari galdu ez behintzat. Utzi ez beste biei gerran sartzen. Trintxerpek 15 eta 21 markatu du. Etxegoien eta bere mutilak hortxe. Getariarrentzat 14 eta 59. Lekitzarrak hortxe gainean eta gero Zumaia 4. Hemen daude Ondarrutarrak ere, hortxe ari dira. 9 segundu gehiago Ondarrutarrentzat. Ea ba orain, Getariak azken luzearen hasieran, Lekitzarrari 5, Zumaiari 6. Errenta da, Ibon, errenta da. Errenta bikaina, eta hor... Kalea ere 3. dute eta bandera eskura dute. 3. bigarren. Orain kaleare utziko dio eta pixkanaka Getaria ez dirurra etorri diko da. Eta entrenatzaileak Gorkatxe horri ezagutuaz. Horrek ez da itxarongo azkeneko minutu arte erritmoa zarritzeko. Orain gore egingo dute. Bestei ez usteko gerra hortan sartzen. Etxegoien, traineru bat eginez. Gainera, behin bistatik galtzen dutenean, orain Getaria nik uste dut Izuntzaren da aurretik jarriko da, eta oso zaila izango da Zumaia eta Lekitzarrentzat Getariari aurre egiten. Psikologikoki asko balio du horrek. Bi traineru, estropada eremua ederki kontrolpean dute, Ondarrutarrak 13 segundura atzetik, hori bai Ondarroa Trintxerperekiko oso ondo doa, 10 segundu bizkorrago. Beraz berriro frogatzen ari da hemen, erregulartasunean orain arteko 6 estropadetan ongi aritutakoak gaur ere txukun ari diren. Edri Garamururekin gaude ordezkarien armaia honetan, Lekitzarren ordezkariarekin hain zuzen ere, 3. ziaboga honetan, badirudi aurre hartu diozuela, eta oraintxe borrokan Getariarekin. Bai, bueno, ikusten da sartu gaila 3. ziabogarretara Getariaren atzetik segunduta erdira, baina honen moten dago azkane referentzia daukatezena Zumaiaz goizela, 5 segundu atzetik, ez da momentu honetan zelan goiazen, baina hortzen ikusiko 2. edo 3. postuan amaitzen dugun, eta ia ber, saiatuta apur batia lehenen amaitzen dugun. Saiatu beti, aizue, joan den astean estropada irabazi zenuten etxian, motibatuta etorri zarete, sailkapen nagusian ere nahiko ondo, 3. Bai, guge aurreko estropadia ikusi genduan helburu moduan ipini genduan bai, herrian irabaztia, lehenengo bidar da irabazten izan duguna herrian, korro beka banderia, eta bai, 3. gaoz, 6 puntura dauko Getaria, eta hor gabiltzaz, borrokan playoffetarako begira. Sorterik onena horreantzan, bai. Eskerrik asko. Estropada eremuaren erdikaldetik Getariarrak ikusi garbi. 2. kaletik hortxe Lekitzarrak eta Ondarrutarrak. Eta 3. kalera etorrita baita ere Zumaia. Postoa finkatu dira, ederki eusten ari da Getaria.
eta okerrik espada haientzat bandera eramango dute herrira. Bai, okerrik espada, nik uste dut, aurtengo bigarren bandera eran dutela orain esate baterago. Jarri Zumaiako lekitxarrako mutilek lepoa giratu eta ez dute ikusiko getariarrik, eta orain normalena da gainera getariak Zumaiari eta lekitxarrari beste segundoren bat edo beste sartzea. Eta bentaja honekin, larri bili biharko estropadan ere pentsatzen aztea. Biharko estropada getarian bertan da, eta asteburua borobina izan daiteke getariarrentzat. Hasi bintzat kategorian egingo da, eta gainera, hau da, asteburu berean bi estropada jokatuko dituzten asteburu bakarra, eta badakigu guztiek arreta bereziz prestatu dutela gaurko eta biharko estropada. Getariak Zumaiari 7, bigarren posturako hor dago burruka, Zumaia eta Lekitxarraren artean. Hortxe da lehia. Lekitxarrarentzat garrantzitsua litzateke Zumaiari aurre hartzea, playoffeko borroka hortan. Ez altzaude pixkat harrituta ikusita Zumaiarren norabidea, Ibon? Bai, iruditzen zait, guztiek gutxi egin dutela estriborrera. Eta Zumaiak laugarren kaletik sartuko da. Getaria bera ere nik uste nuen, bigarren kalera zertxo bait gehiago etorriko zela. Bigarren luzean ondo joan zaio eta... Hemen da Getaria. Nagusi, 7 segundu Lekitxarrari eta Zumaiarri. Bigarren posturako dago burruka Jaun Andreo. Bandera Getariara joango da. Getariarrentzat denboraldiko bigarren bandera hemen KL Ligan Jaun Andreo. Getaria, bai Getaria. Erne bigarren posturako. Zumaia, ez dakit Zumaia eta Lekitxarra. Ikaragarria. Eta Lekitxarren alde 100%. Ikaragarria Jaun Andreo. Lekitxarra, Zumaia eta Ondarroa. Hori amaiera, Ibon. Amaira, pentsa, 100% bakar batean. 20 minutu eta gehiago jo. Eta marka da gero, 100% bakar batean sartu beharra. Eta horra, garaileak. Balizitza galanta hartuta, egurra galanta hartuta. Baina, zoriontzu. Egon deiela hau ere. Horra Mateos, gustorazko. Hemen ere baditu, playoffean eta post-galantak hartuak. Eta behon deiela, Zumaiarri. Getariarri, barkatu. Eta liderrak aurre ere, aipatu duzagun Zumaiak, bigarren edo hirugarren ikusiko dugu, baina sendo ala ere, denbora gehiegi galdu gabe, 5 segundoan sartu behi dira, 3 traineru hori ere, azpimarragarria dela. Estropada ederra egin du Getariak. Hemen berriro helmugaratzea. Ea zalantzak usatzeko moduan garen. Balekoa da, kronometraia. Eta 100% horrez dago antzematerik. 100% bizkorrago dirudienez. Horrela hartu dute epaimailan. Eta leia honetan ez dago, lehiaketa honetan ez dago bideo finisik. Eta horrela da, liga apalagoa, gastuak ere zaindu egin behar dira. 19 eta 43 Getariak, Lekitxarrak 19, 48 eta 82, Zumaiak 19, 48 eta 83. 100% gehiago eta zein garrantzitsua den puntu hori, Ibon. Bai, pentsa Lekitxarrentzat balio duelako hor gerra bizi-bizian mantentzeko, eta bestetik, Miguel, pentsatzen ari nintzen, gaurko giroarekin eta gaurko korrontearekin, 19, 43, 19, 48, denbora oso duinak iruditzen zaizkit, baldintzak eta ikusita, aize handirik etzen, xertxu behipai, baina korronte desentekoa zen, gaur Maria erdin jokatu dira estropa, eta 19, 43, 19, 48, denbora errespetagarriak iruditzen zaizkit. Jose Antonio Lanorekin gaude hemen, Getariako ordezkariarekin, lehen da bizi zorionak. Mila esker. Zelan doa, horrezko txanda hauka ebat liga honetan, sekulako ikuskizunari zaite eskaintzen danak. Bai, ni usten dut asuntua iztu ez da hola egotikan. Edozein deskuido egun ematen iten baldin mazu atzea zuaz. Eta lehia oso gorra do ikusten dugu, beti segundu gutxin barruan sartzea eta tensio ondila dago, eta ni uste dut temporada bikaina niko lehen du.
Sailkapen nagusian ere sendo hortxe, bigarren tokian, Zumaiarekin borroka, playoffari dagokionez, ze? Bueno, temporada hondikan 5 estropa pasala falta dira, ni usten dut, horre ongo gehala, aurreko muturrian, ez zerren okerik ez dela. Playoffa, hondikan egia esan ez erre pentsatu playoffakin. Gure guain egunerokoa, astian hortxe aurren ibili, aurren eitia alegin du, eta, gero ikusiko dugu. Zorionak eta ondo ospatu. Bale, mila esker. Getariarren garaipen ederra gaur hemen, eta bihar antolaketa lanak. Ea ba. Bai, argi eta garbi, hor ez dago zalantzarik. Eta bai, parekatua bukaera, honeneko bakarrean. Erne albistea dugu eta Zumaia izango da bigarren azkenean. 19:48, 82 Zumaiarrentzat, Lekitxarrarentzat 19:48, 83 eta garrantze handiko puntua dago Ibon. Ikiragarria eta nik uste dut besteak beste ona, Getariarrentzat, Lekitxarra beste puntu batean aldenduko dutelako eta zer esanik ez Zumaiarrentzat. Jardunaldi faltan, azkenean, gauzak gero eta argiago baitaude. 19:48 eta 82 Zumaiarentzat orain, Lekitxarrarentzat 19:48 eta 83, ehunenekoa dantzan eta puntua gora, puntua bera. Laugarren ondarroa 20 bat, 18 segundura, bosgarren Trintxerpe, gero Donostiarra, Oriobe, Elantxobe, Santoña, Santurtzi, San Pedro B eta Castro. Beraz, 11 puntu Zumaiarentzat, 79 amaituko dute, 7. jardunaldia. Angel Etxaniz eta Zumaiar guztiak pozik egongo dira puntutxu horrekin, eunenek ere balio dute, ez da? Bai, gaur kontan zentesima batek balio izan dio. Bazian hor. Lekitxarrarekin hor borrokan, azkenean zeuen alde erori da hori. Bai, eta nahiko zalantza izan dugu, telebistak alde batea bestea, ikusiregarri ez dugu zerrein, eta foto finishik ez da hori gontan dugu. Suerteko tokatu behar, puntu horrek uste asko balio dula. Eta gainera Getariarentzat gainera, esango dut, Lekitxarrak puntu bat gutxiago eskuratzeak horrek mesede egingo dizue baita ere zauei. Hori da, eta Getariak ero horrela puntu baten bentaja handiu, ez dela biena jango zuen. Eta bai, hori oso aberatze izan da gaurko zentesima hori. Nola ekingo zaio datorren estropadei, datozen estropadei, denboraldi honetan? Saiatuko, berriz hortxe mantentzen ez, oain arte aurreneko estropan ez bestenetan bi aurrenekotan indau. Nik usten dut posik egoteko mogu dela, azken urtetan ibiligan bezala ibili da, eta saiatuko gaur egin zen berriz. Sorte hon. Eskerrik asko eta zorionak eta jarrai. Hor da, kirol legez, Etxaniz jaunaren azken hitz hori, Getariarentzat 77 puntu, Zumaia lidertzan, 2 puntu gehiagorekin, 79, Lekitxarrak 79. Hemen da zelkapena, gaurkoaren ostean. 2 puntuko altxorra du Zumaiak, bihar estropada Getarian, ematen du, hemen noski liga garaipena baliotsua da, baina ematen du playofferako txartela hurbil dutela bi hauek. Lekitxarra saiatuko da. 8 puntuko aldea, Mikel dagoeneko, bi estropadetan eguzte dut gutxien ez utzi egin beharko luketela, aberiarik edo horrelakorik ez baldin bada, eta firmatzeko modukoa zen urtearen hasieran bai Zumaiarrentzat eta bai Getariarentzat gaurko egunean tarte honekin egotea. Tartea aipagarria da. Bekaldetik Castro hor duzu 8 punturekin, azken aurrekoa playoffeko tokian San Pedro, gero 10. Santoña 27rekin, 9. Santurtzi gaur postu bat galdu du, Oriobek aurre hartu dio, eta bihar lehenengo txandan arituko dira. Santurtziarrak helduko dira, sotera historikoarentzat garai hobeagoak. Gaur Telmo Deun trainerua dugu lidertzan, horrelaxe ditugu gauzak Jaun Andreok, eta luzez luze, datu hauek ere beti errepasatu behar dira, eta kontuan hartzeko bitxikeri asko ekartzen dizkigu estropada honek. Adibidez, Lekitxarrak lehenengo luzean kronorik onena, bigarrengoan Getariak, gero Lekitxarrak, eta azkenengoan lehen txandan aritutako San Pedro B. Hori da, lehenbiziko txandan aritu den pentsa San Pedro B eta Orio, laugarren luzean azkarren izan dira. Horrek zer esan nahi du, argi eta garbi korronte gehiago zeukatzen. Eta bandera. Bandera Getariarrentzat.
Garaipen ederra. Etxegoieneko handera hartu eta pozik getariarrak egia zen pausua gora egin dute. Eta ikusten da, Gorka Etxeberriaren lana ere. Bai, ikusten da arraunketan ere bai, azkenean Gorkak Orion ibiltzen zuen, ikasitako arraunketa bera darabil. Getariarrak 8 arrobiko mutilekin, bai, egin dute gaurko estropada. Gero badira hor 3 oriotar, Gorka bera, Atorra Sagasti, Gaztainazpi, beste bat, eta ipa dezagun motorrean ere, hor bi gizon ikusi ditugu, eta laguntzale, Gorka Etxeberriak Tubal lakuntza hartu duela, eta Tubal laguntzen ari zaiola Etxeberriari. Pozik getariarrak eta hementxe ordezkarien armaio honetan Edriga Aramururekin elkartu gara berriz ere, Lekitxarreko ordezkariarekin, ez zain pozik, ez da eunnenekoz alde hori, azkenean beste hona alde? Bai, bueno, gu pentsatu bigarren amaitxu dugula, lehenengo denporetan hori, ETBek emondaren denporetan hori mundabe eta hon epaiak aldatu dabe eta zentesima bat haitxik Zumaiari mototze aurretik. Orduan, azkanean gure kalterako izan da, eta hirugarren amaitxu dut. Aipatu diasunez, beste behin ere, zegoen kalterako, ez da? Bai, hori da, guk azkanean ikusten dugu bai zentesimetan ez dakiz zeitxik, baina beti atzitik emonda gaitxu edo atzitik etxen dugu. Osak, gaur bai, ikusten da, zentesima bat haitxik, atzitik emonda gaitxu. Sailkapen nagusien ez dago aldaketarik, lehendabiziko postuei dagokienez, Lekitxarrak hemendik aurrera ze? Lekitxarrak bere helburua hasierako partida dauko, gure helburuetan sartzen da playoffetara dutia. Ikusten da gaur, azkanean punto bat alizautzago batara Zumaiari, eta azkanean, bera atara dago, ezta? Baina, hor gabiltzaz hirugarren eta momentuz gu jarraituko gure helburu bardina playoffa dalako. Eskerrik asko. Bale, zueri. Hauxe izan da beraz, gaurko estropadak ekarri diguna, eta egia esan urrengo estropadari begira jarriko gara, Espainiako txapelketari begira, hori bihar izango da, eta orantxe, arratsaldeko 7:00 izango da, lehen jardunaldia Castron, biharkoari begira Ibon Gaztainazpi, ikusmina bada, galante gainera, Euskalduna favorito, Galiziari gabe, Kantabriarrak maila apalagoan, baina pronostikoa benetan zaila. Zaila eta zabala ere egun izan ginen, zaina ez egunez Leketxon, han ere hori izan genuen pronostiko zabala dagoela, ea gaur zer gertatzen den, portu gora betik gora dator, ere egun laugarren egin zuen, pasaden azte bukaeran haundia hoetako ari kosk egin zion, nik uste dut portu gaur kontuan hartzeko moduko taldea dela, gaur guztiek topera joko dute, gaurtik biharrera errekuperatu egin behar da, Brazomarreko estropada eremua Castrokoa lantzatokia da, han ez du Zarauzko esate baterako estropada eremuaren enbidiarik ez du, eta nik uste dut bihar pronostikoa, bihar ere oso zabala dagoela, akaso momentu honetan nik uste dut Hondarribia eta Urdaibai, Kaiku eta hori baino puntu bat goitik daudela, baino estropada eremu hori lantzatokia da eta giro pixka baldin bada, argi bildi. Eta txapelketa, seguruenik, beste askotan ere bai, baina bihar, oreka handia dagoenez, bolatxoarekin, delegatuen batzar horretan hasiko da. Zalantzari gara. Larri bili. Bueno, Sara Gandara, zure azken hausnarketa gaurko estropadaren ostean, nola hartu dute Lekitxarrek gora bera hori, Edrigak esan digu, Edriga Aramuruko ordezkariak, beti haien kaltetan doala euneneko hori, alde hortatik izan da keska eta zalantza, ez? Bai, aserre ikusi dugu Edriga, ez da gutxiagorako, izan ere, lehendabiziko referentziek markatzen zuten bezalaxe, beraiek eskuratu omen dute bigarren toki hori, azkenean epaiek esatzen esan dute, eta horrek min egiten du. Edo nolare hemen gaur giroa sekulakoa izan da, hori bai, eguraldia zugu batere lagun izan, eta tarteka zaparrada batzuk ere bota ditu, egia esan, ostarte batzuk ere ikusteko abagunea izan dugu, denetik, Euskal Herriko ohiko udako egun baten bezala. Eta bihar, zeuek ondo aipatu duzuen bezala, Espainiako txapelketa izango dugu ikusgai Castron, bertan izango gara gu, eta zuzenean jarraitzeko aukera izango duzu estropada hori, 12 izateko 5 minuturen faltan. Eta oraindik ere hemen zale batzuk gelditzen dira, eta getariarrei
txalo zaparrada eskainiz gainera. Hementxe esan bezala giroa ezin hobea izan da, baina pena bukaera horretan Lekitxarrek pozik ez guztiz kontrakoa bueltatuko direlako etxera. Ederki Getariak lortu du lige honez garaipena hemen Santurtziko 35. ikurrina jokoan, eta gaurkoz bagoaz, bihar gehiago Espainiako txapelketa Zirte Ozart, Castron izango da hori. Ibon Gaztaiazpi, indarrak hartu eta bihar arte. Bihar arte, Mikel da konpainia. Ederki ikusentzuleok, eskerrik asko gurekin izan zaretelako eta ondo bukatu gaurko eguna.